Proiektuaren arazoaren planteamendua zen 100 metrota ibertzula urak, eta ura zirkuito itxi bat egan bertzula. Guk indugu 100 metro baino txikiagoa, eta hemen Arkimedesen torlojoa erabiltzen dugu. Eraz, maketa gizara. Maketa gizan egin dugu, Arkimedesen torlojoa erabiltzen dugu. Tututik igotzen da alambrian bueltaka ura, hemengo ontzi hortan pilatzen da. Hemengo tubo hontatik eroitzen den beste ontzi honta, eta beste tubo handi hortatik berriz honea, eta gero ur berdina berriz hartzen da. Erabilitugun materialak izan dira gehien bat egurra eta plastikoa. Aquí hori bai ditugu torlojoak, eskuairak eta pintura egon. Egoan probatzen dugu, funtzionatzen du. Eraz, etengabe dabil, ezta? Zeren, hortikan, gero... Ura berritzen eroitzen da, oainikan ez da eroitzen zapete inberdu eskalde hortan. Oain jazia eroitzen hemen. Hemen jazia eroitzen edo. Eta etengabe dabil. Baina, hau, bueno, zila,